Juan Miguel Pagaldai, kaixo. Kaixo. Egun hon esatean oia, baina ez dakit hementxe gauz, aterkinakin, oin tarteka zaparradia, tarteka ez, udazkena behiluzlako izan dan, eguna proposeto aukeratu duguk, gaur ona etorteko. Bizarrit horri, baserri izan gauz, antzu holan. Eta intxaurrak izango ditugu izpide, zuek hainbat intxaurrondo dakotzu, ez da? Zenbat danera, Juan Miguel? Bai. Hogei baldat arbola badaukuz. Aurtengo udia oso zikua izan da, udazkena begoin arte behintzat oso ziku joan da. Horrek erain jau intxaurretan? Bueno, aurten ez da hain urte txarra izan numerua intxaurrena ona eukidu. Kantidadiak ona zien. Pasatzen dana da, horre eukidula beste daukune arazo hori intxaurrak bere heltze prozesu horretan, ez dauela biada moduan eitzen. Hori da, asko intxaurrak gero maixan zabalduko ditu eta jango daude, baina ez daue jakingo aurretik, ez? Ze itxura eukiten dauen, zein izaten den prozesu hori intxaur bat maire heldu arte. Ze prozesu eroaten dauz? Hor, kapa ezberdinak dauz, pixet konta iguzu hori, Juan Miguel? Bai, normalian intxaurrak eitzen dau udaberrexan bere lora bat eta atzen dau, luzekin bada, lora oso berezi bada. Eta atzen dau eta arek eitzen bada bere polinizazioak eta bere prozeso normala, bihurtzen da, poliki, oso kurioso izaten da gine, lehenengo txiki batzuk ikusten di, ale txiki batzuk, batzutan bi junto, beste batzutan hiru, banakan bebai, eta oso kurioso izaten da, ez da ikusteko. Eta gero hori prozesuan doia poliki, handitzen, eta, aiatzen denean bere sasoia, agostuan, bukaeran, hilairan, lehenengotan, hor inguruan, etortzen da momentua, arek bete dauela bere prozesua eta heltzera doia. Eta horrek guitzen da horako kapa bat berde-berdia, eta aurra doia heltzen doian arabera apurtu itzen da aurra, eta librau itzen da, barruan da hon fruto hori. Eta bere prozesua bukatzen da denean, aurra jausten da lurrea, eta orduan da gure lana aurra hartu, jaso handik, eta zikinduta baldin olako zenbat, eitzen dutza urekin emon pasatxo bat, maza erakin, ozeakin emon ezetxo bat, eta gero sekatu. Aurten baina, prozesua aldatu inda, bestera batera, ze pasau da? Lehen kontaduten prozeso hori, moztu itzen da. Hor, berde hori, momentu baten, kutsatuta gehatzen da, sortzen da, ar bat, horrek eitzen dau, sartzen da hor berdian barrura, eta eitzen dau, barruko kapa hori, dana eitzen dau, kutsatu eta usteldu moduan, eta oso bere prozeso hori danoi moztu itzen dutza, eta lahatzen dutza, humedade handixeakin, eta gero ikusteko oso itxura txarrekua, porque belbentza eta... Hori beriala ikusiko, baina hori hementxe dako, ezta? Adibide bat, Bai, hori da. Hauxe beltza izango litzake, berez berdi esan bilako litzakena, zabaldu eta fruitua bota, hortxe ikusten dugu, ezta? Hori da, bai. Ez da, ejemplo, hobi haurik ez da hau, zela, gehatu dan, gogorrein da, eta kapi hau, ikusi, zela genia batu da ura, ikusi egisa eta zein da ben, hori da noi sekatzeko, prozesua askoz be nekezagoa da. Gero, ikusi leike hemen ze tamainotan gehatu dan, eta hau bastante kurioso. Bastante samurken du da, ez da? Bai, eta samurra, eta gero urakin pixka garbitzu, eta hau igual salbatzeko moduan, ez da? Barrua ikusiko txabola. Barrua ikusiko txau, bestela zu preparau duzu, ez da? Beste batutako batzuk, eurisa botara bilgoazen joango gara aterpera, Juan Miguel. Ikusi du, zuaitzetik jaso berri daun, intxaurrondotik jaso berri daun, intxaur baltz honeitako da. Hemen txedako eskuetan beste bat, lehen ikusi dugu, samur-samur kenduxakola azala. Honeik baina, aurretik batutakoa dauz, zikatuta dauz, hor zaila bai izaten da, ezta? Garbitze hori.
Bai, momentu bat egoten da, lehengotan batzen bada zein danean, beltzitsu danean, orduan ondiokan inguru hori dauka pixkat biguna eta kentzeko, azala kentzeko askoz beharreza da, baina gero, deporan arbolan egon bada, eitzen dau azala dana sekatu behorren gainean da pegau, itzatzi eitzen da horra, eta orduan da askoz benekezaua hori azal hori kentzia. Orduan enbiozu kutxiluakin hartu eta eitxotzazu ze bat, gainetik hartu eta kentzotzazu eta jazta. Baina nekeza badala, zeian. Oin ikusiko, ze ona dauen edo ez, kanpoko azala baltza bai, intxaurran parte gogorra baltzituta bai ikusten du, baina barruan... Barruan ikusten da, zela urtetzen da, ikusi? Zelako itxura darra daukan, zuri-zurixa, eta jateko, hone dauka, gusto ona. Ikusi, zelako itxura eskaxa gehiatzeako zei. Bai, kanpotik zelako itxuri dakon eta barrotik, zapore aldetik esan behar da, intxaurra arrunta dala, normala... Jateko intxaurra, betiko intxaurra dala. Hone dauka, askoz be, lan gixau, bere prozesuan. Intxaur beltzan kontu hau, ez da zeuen kasua bakarrik, esan behar da, oso zabalduta dagoela, hemen inguruan, gaupe konsulta indulako, intxaur ronduak dakon jente bate baino gehiago izan dozkulako, hauka, arazo izan leikie, azokara balin bazuia intxaur baltzakin, igual biztare ez da lain ondo sartzen, ez da? Bai, gu azoketan da ibiltzega, ikustera, eta ez da ikusten. Intxaurragan ikusi dienak, gehien bat gaina ez di bertak, porque hemen inguru honetan ez dutza inoi behentzun zea da ona da honik, intxaur honi da honik. Intxaur danak urten dia baltzak? Bueno, tartian etorri da intxaur banakan bat zuri jauzi dana, bere azalak kenduta eta zeian. Baina proporzionalki oso gutxi, egunetik bat, alako zain bat. Gaitz honek baina frutu haidi berari eragin zau, ezta? Zuhaitza berez sano dau, ala? Bai, zuhaitzekin ez du somau ezer eragin dotzanik, momentu amentzat. Pentsen dut zuek intxaurrondo jabiak zaino galderi ingo zebela, eta hau zeatik pasau da, eta galderu isi berri biotzut. Bai, galdera hori da. Ez da erreza jakintzia gaurko nian kanbio klimatiko honekin, eta egongo da horra ason batzuk, ze batzuk, motibo batzuk egongo dira, baina hemen porruan zeakin be, porruak gaitz bat etorri da oin da, esaten da bitze hor Finlandia aldetik eta etorri dan ze badala. Gu suposatzen du honek ze ikusi zeuko dela horrekin be. Horre teknikoei, egin izan dutzagu konsultak, teknikoei aber ze esaten dozkoen, baina gauza klaroik apenas daukera Bai, geupe galdetu dugu, ezta? Ze horrentzun di hainbat motiboa, Amerikateatik etortzen da neuli bat izan aldala, sagarrondua iragin zogen beste har bat izan aldala, guk adibidez galderia egin jogu, Gipuzkoako Foru Aldundixadan Fraisoro ingurumen eta nekazaritza laboratek izan, eta areik edo bertatik esan dozkue, batetik ez dauela lagin edo muestra asko jaso, edo oso gutxi jaso dituztela jakiteko zer dan, eta egin dituzten azterketetan be, ezin jauela esan, gaitz bakarran ondorixo dan, gaitz gehixaune ondorixo dan, naiz eta sintomatologia bat datorren eulixakin, eulixan kontu horrekin. Ez dakit horrek epikimat arduria be ez dauen sortzen, Juan Miguel, karo, zuk ez balen bedakitzu, zergatik pasatzen den gauza bat, horrei tratamentua jartia be, ez da samurra, ez da? Claro, hori da arazoa, azkenean zuke azterketa hon bat egin da baldin badau horren buruz, eta emoten motzu hori lortzeko horren horreiteko tratamentu bat, ez da? Bideatuta zaela pentsatzen oso, baina, ez da aurten jabetu gana honen ezeakin, eta orduan behin intentatu, leheneko aurtetan behin intentatu du, nondik
zein ginkiu guk hemen da, zeian, baina baka. Zuke zeure kabuz bezin duzu hartu eta insetizia bat hartu da bota biote ez dakit zein itxa, zein biot eta. Ia, urrengo urtietan, beltzak urten dian intxaurronek, ez dian ala urteten, eta berrez be normalidade bat errekupera baldu zuen, ez da? Bueno, hori izango litzak guretzako, asko gustatzeako, da fruta bat asko gustatzeakuna, eta hori izango litzak guretzako zea, baina ez dauka itxura honik,